Eta lehenengo postuan dihoana, Iñaki Arretxea, gelditu da. Uralek ere, murra ikutu du. Hor zalantzan, albixukaren nahi du, baina ez dakit hortuko duen, ginek hartu gai ereintzat. Esan dugu, hemen zelaian barruan egote arriskutsua izan daitekela. Askoak esan izan Kontu, miak, kontu. agarratu gotegu. Bena, badoaz batzuk aurrera. Hor lehia bizia. Iñaki Arretxe eta Josebari. Ia da mitxe, egin dugu. Ez, orain berko nahi dute. Oso ondo Josemai, aurten, bueno, ia semean irabazten dioken, aurpasuan, venga, txape irebeta torba, makantza mara aurtengoa, aurtengoa makantza mara, aurten ez diok ez erite, venga, aurpasuan, minik hartua egintzat, Hostia, hori zaukan. Txapeik igual, astuta edo. Hemen. Iñaki, haude gau. Ala, niki eta ana buskan. Ana, berriz etorten izia. Eta udan ez de. Bueno, a ver, hemen datozen hauei begiratuko diegu. Monexike makantza marra, bai, eman. Suabe eman urbea, Iñaki, hemen datorreta Arretxe, bigarren buelta inez, daner doblatu. Ugane animo, zu bai, oso ondo. Erakustaile zaintzaile hona dezuta, venga, animo. Ez da guten aztua. Bi volta, beste bat, venga, animo, eutzi forte. Bai, ode badator, Manexek asko txikisa marra du. Iñakik irabazi du, eta Joseman ikasunan, lehenengo idurak. Oso ondo zorionak,